Arratsaldeon guztioi, zer modu zaizue gure 3. denboraldia, 560. programa, Jose Angel Iribarrek 614 partida Atletikekin eta atzo 80 urte bete zituen. Zorionak, Jose Angel Iribar! Arratsaldeon, bibazu eta zorionak, Atletikeko atezain historikoari eskainiko diogu gaurko lehen orduaren lagunak eta Atletikeko kideak izango ditugu eta euskararekiko izan duen konpromiso ere azpimarratuko dute. Eta oso goian dabilen beste lagun bat gaur hemen gurekin Pertika jauzilaria da bera eta Espainiako txapelketa irabazi berri du 4 metro eta 40 zentimetro hor geratzen da hori. Ekainan jokatuko den Europako kopa horixe du orain berak buruan. Biba! Maialen Aspe! Biba! Biba! Eta zer moduz Pertika jauzian? Ni begira oso, no? Bai? Ez? Presade? Bai. Ea. Ze Pertikarako? Ez. Bertxotarako? Inoiz probatu alduzu Pertika jauzia. Nik metrota erdian dut nere esia. Beraz egan olioen parezoaz ia. Nire estiloa da oso berezia. Eta non dago zure jauziaren langa. 4 metrotik gorako salto bat izan da. Zu izango zara Euskal Herriko oilan da. Ondoen ikusten da, sofatik etzan da. Sofan etzan da, zutik, oinez edo saltaka nahi duzuen bezala, baina gurekin eguraldira arte. Biba gu eta biba zue! Zorionak Jose Angel Iribar atzo bete zituen 80 urte atezain mitikoak, baina atezain izateaz gain, euskara ere beti zaindu izan du gaur, jokalari eta pertsona gisa nolakoa den norden azpimarratuko dugu. Eta gure gaurko lehenbiziko gonbidatua Atletik zale amorratua izateaz gain, Atletik bihurtu du bere ogibide zorionekoa bera. Iribar jokalari handia izan da taldearentzat noski, baina beretzat nor da Iribar. Gurekin da Aritz Gallastegi. Aparitz! Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri, Aritz. Ongi etorri, eskerrik asko. Ni beltzez, Iribar omendu behar da bea. Euskararetan atezainak eta ni ere bera omentzera. Bai, arratsaldeon. Aritz Gallastegi, Euskadi Irratiko kirol esataria, zuretzat nor da Iribar? Ez da erreza esplikatzen orden Iribarre. Nik esango nuke eredu bat dala, nik apur bat ezagutzeko aukera izan dut, batetik Atletiken jarraipena egiten dudalako, baina bestalde Euskadiko Futbol Federazioan, Euskal Selekzioan ere, ibili naizelako laguntzen eta barrutik bera aukeratzaile zenean ezagutu nuen, eta Iribarrek esango nuke, ez dakit, gauza asko biltzen dituela, batetik atezain handia izan zelako, bestetik bere gizatasunaren barri ere izan dugulako eta bere konpromisoaren berri ere bai, eta beti erakutsi duen gertutasunagatik ere, berezi egiten du eta nik esango nuke futbol munduan pisu handia daukan laguna dela. Nolako jokalaria zen, ze ezaugarri zituen? Nik ez dut Iribar jokatzen ikusi, nik gazteixoagoa naiz eta nik entzuntakoetatik eta dakit, atezainak ezaugarri ezberdinetakoak izaten dira, batzuk izaten dira, abileze handia dutenak, askarrak direnak eta sekulako geldituak eta egiten dituztenak eta bizkor ibiltzen direnak atepean. Eta beste batzuk, ez dakit, kokapen hobea izaten dutenak eta presentzia handiagokoak eta geldiketa handiak egiteko, ez dakit, asko luzatu behar ez duten atezain horietako bat dela esango nukenik. Bigarren multzorretan sartzen zuten Iribar, alegia etzen egan ibiltzen zen atezain horietako bat, baizik eta beti bere lekuan ondo kokatuta eta horri eskerrak
geldiketa asko egiten zituenak, eta gero esaten dute horretaz, aparte, gaur egun, bilakaera bat izan du atezain lan horrek, eta oinarekin eta jokatzen da asko, eta asko aldatu da ez, atezainen funtzioa. Beraren inguruan esaten dute, bera ere izan zela, erasoko jokoan laguntzen hasi zen lehen atezainetako bat, orduan eskuarekin eta asko jokatzen zen, luze jokatzen hasi zen, eta bera zela ez, erasoko lehen jokalaria aipatzen zen, eta bere sasoirako atezain moderno bat zela esaten zuten. Eta geldiketak, aipatu dituzu geldiketak edo geldialdiak, badituzu edo baduzu bakarren bat oso gogoan hartuko ez duzuna? Eta ez da partida bateko, da Lezamako irudi bat, argazki bat, eta Lezamako instalazioetan kuadro erraldoi bat jarrita dute, entrenamentu batean da, Iribar, hauxe, hori da, argazki hori da ikonikoa atletizalen artean, hori Lezama da, eta Iribarre... Hor Superman ematen dut. Bai, hori, eta etzen ohikoa, bere jokamolderako, baina, luzatu behar zenean ere luzatzen zen, eta hortxe ez, bere elastiko beltzarekin, luze egin da, pentsa, non dagoen hor, eskuadra inguruan dago baloia, eta iristen, eta argazki hori, belaunaldi ikusi dugun bat izan da, eta ni horrekin geratzen naiz. Atezainak askotan erabakigarriak izaten dira partiduetan, esango dugu. Zuk baduzu gogoan Iribarren partidu garrantzitsurik? Iribarrek bi kopa irabazi ditu Atletikekin, UEFA-ko final bat ere bai, nik irudi gehien UEFA-ko final horietako bat daukat, Juventusen kontra galdutakoa izan zen, baina Atletizalen artean arrastu hau utzi zuen, Europako lehen finala izan zelako, eta hori daukagu gogoan, baina nik uste dut Iribarren kasuan ibilbide izan zela, ez urte askotan izan zen lehen taldeko atezain, ordezka ezinaz, bere atzean ordezko asko izan zituen, eta ezin izan zioten lekua kendu, eta azkenean ibilbide luze bat egin zuen, eta uste dut Atletizaleak batez ere horrekin geratzen dela. Eta futbola asko aldatu da, ez da, Aritz? Iribarren garaitik ona, zertan? Ez dauka zerikusirik, eta atezainen lana, lehen aipatu duen moduan, oso esanguratsua da, ez? Lehen, orain ere bai, lehentasunak gelditzea da, baloiak gelditzea da, eta zaletik baloirik ezartzea, baina ez dauka zerikusirik, lehen baloi askoekin hartzen zen, denbora asko pasatzeko aukera izaten zuten, botea jo, luze jokatu, eta atezainen funtzio bakarra zen gelditzea. Orain da, erasoko lehen jokaldia, ezin du baloi askoekin hartu, pasatzen diotenean, motzen jokatu beharra dauka, oinarekin ondo jokatu behar du, hori lehen etzen gertatzen, lehen oinarekin ez ziren onanak atezainak, eta guzti aldatu egin da, eta futbolak bilakaera bat izan du, eta uste dut atezainaren postuan argi eta garbi erakusten da, azken urteotan futbolak izan duen aldaketa hori, jokoak izan duen aldaketa hori. Eta gaur egungo futbolean, futbol partidu batean, nola moldatuko zen Iribar? Eroso sentituko zen? Bau da, betikoa esaten duguna, ez? Lehengo ezaugarrietara ondo moldatu baldin bazen, oraingoetara ere bai, ez? Hori berezkoa da, eta doaiak dituenak, azkenerako sasoian eskatzen denara egokitzen da, eta beste kirol batzuetan, edo eta futbolean bertan esaten dena, ez? Lehen ona zena, orain ona izango zen, eta gaur egungo futbolak eskatzen lesionera egokituko zen, eta seguru ondo ingo zuela. Zuk, Iribarren ibilbidetik ze lorpen nabarmenduko zenuke? Nik esan dudana, niretzako lorpena da, Atletiken utzi duen arrastoa, eta Atletiketik kanpo ere bai, ze astegukarea honetan ikusiko dugu ez, nola atezain askok, balastiko beltzarekin jokatuko duten, erreferentzia bihurtu delako, ez bakarrik Bilbon eta Atletiken baizik eta beste leku askotan ere bai, eta hori ez da samurra izaten, eta hori da batetik berdeunean erakutsi duen mailagatik, eta bere sasoian mundu mailako atezainik onenentsuenetakoa izan zelako, eta horretarako urte askoan goi mailan egon beharra dago, eta bestetik gerora zelaitik kanpo ere erakutsi duen jarreragatik, bere adierazpenegatik, eta bere konpromisoaregatik, eta guzti horregatik Iribar haundi bihurtu da. Aritz, jarraituko dugu hizketan, baina beste lagun bat ere agurtu behar dugu, beste kazetari bat ere agurtu behar dugu. Iribar irudia eta eredua liburua idatzi zuen 2012an laguna du, eta atzo bertso bat ere bidali omen zion, ea kantatzen digun. Gurekin da Pedro Mari Goikoetxea, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Eta Pedro Mari, zu ere beltzez jantzita, ez dakite nahita egin duzun edo horrela tokatu den?
Horrela tokatu da. Ez dauka Iribarrekin zerikusi, baina izan zezakeen. Galdera bat egiteko behintzat aukera mandizuet. Pedro Mari, Iribar atezain mitikoa dela esatea, ondo esan da dago? Zalantzarik gabe. Lehentxoago Ariz Gaiastegik aipatu duen moduan esate baterako asteburu honetan atletikek egin duen proposamen horri zenbatek erantzungo dioten ikusten dugunean, ohartuko gara Iribarren handitasuna norainokoa den. Ari gara hortaz hitz egiten, baina zure ustez atezain modura zeintzuk izan dira bere lorpenak? Atezain modura, nik uste dut Aritzek aipatu dituela, ezta? Irabazitako 2 kopak atletikekin, gainera beste 3 final ere galdu zituen, gainera UEFA-ko kopako finalera iritsi zen eta Juventusen aurka galdu egin zuen. Hortik aparte, Espainiako selekzioarekin sekulako marka jarri zuen bere garaian, orain baino askoz partidu gutxiago jokatzen ziren garaian, 49, eta 74ko Europako kopa irabazi zuen Espainiako selekzioarekin. Bera izan zen gainera selekzio hartan gazteena, 21 urte zituen. Zenbakiak hor daude, gainera 614 partidurekin, atletiken historian partidurik gehien jokatu duen gizona da. Iribar irudia eta eredua liburua idatzi zenuen 2012an, zer da zuk lan horrekin azpimarratu nahi zenuena? Izenburuak berak dioena. Irudia eta eredua. Iribarren irudia Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpora oso ezaguna izan da, eta gainera gizon eredugarria izan da arlo askotan. Horregaitik sakondu nahi izan nuen bere bizitzan, bere ezaugarriak azaldu, berak lortutakoak, egindakoak, zer nolako pentsakera eta sentipenak izan dituen, horixe da azken baten liburuak, bai lehenengo edizioan eta gero bigarrenean gauza gehiago gehituz azaltzen duena. Ordu asko emango zenituen berekin hizketan, nolakoa da bera? Nik uste gutxi gora bera, hainbeste aldiz komunikabideetan, behar bada gazteok zelaian ez, baina komunikabideetan hainbeste aldiz ikusi dugun gizon bat, gutxi gora bera nolakoa den ezagutzen dugula, ezta? Eta beti esan ohi dugu Iribar hitz gutxikoa izan dela, umila, gertukoa mundu guztiarekin, hau da, inguratzen zitzaizkion danekin, beti portaera ona izan duena, gertukoa, gizon atzegina, gauza asko eta asko izan daitezke, euskaltzalea, zertan esanik ez, gauza guzti horiek eta gehiago da Iribar sakonean eta gertutik. Euskaltzalea aipatu duzu, konpromiso handikoa, beste oroitzapen bat euskaldun askok buruan daukaguna da, bai Iribarrek, Kortabarriak eta beste lagun batzuen artean ikurrina atera zutenekoa, ez da, Pedro Mari? Bai, horrela da, eta esan behar da, orduan mundu guztiari aurrea hartu ziela jokalari hoiek, hain zuzen ere, oraindik, 1976ko abenduaren 5ean ikurrina legeztatu gabe zegoelako. Eta Atletikeko eta Realeko jokalariek bat egin zuten, keinu hori edo adierazpen hori jende aurrean egiteko. Eta alde batetik, aipatu behar da eta azpimarratu behar da, izan zuten ausardia, giroa nahasi zamarra zelako garai hartan, eta gero, beste alde batetik, nola izateko, gero politikoei bidea ireki ziela pausu hori emateko, handik hilabete terdira edo legeztatu baizen ofizialki ikurrina. Gaur bere kiroli bilbideaz gain, bere euskararekiko konpromiso azpimarratu nahi dugu, eta antza, bere erretiroko azken partidako dirusarrera guztia, euskarazko kirol hiztegi bat sortzeko bideratu zuen, kirolkide. Horrela da, bai. 1980an, omenaldia egin zioten Jose Angel Iribarri, eta berak aurrez gauzak ondo pentsatuta zituen. Hain zuzen ere, hor aterako zen dirua, euskararen alde erabiltzeko asmoa zeukan, horregaitik erreala gonbidatu zuen partidu horretara, eta gainera partidu horretarako egindako kartelean eta baita gainerako litografietan, Txillidaren lan bat zegoen. Eta
bai txilidak eta bai realak, ezer kobratu gabe lagundu zioten omenaldi horretan Jose Angel Iribarri. Han kastuak enduta atera zen dirutza gutxi gora bera, 8 milioi pesetakoa izan zen, eta kirolkidea izeneko hiztegi bat antolatzeko edo eratzeko erabili zuten, Eluiarrek egin zuen hiztegi hori, eta azken baten kirol desberdinetako lexikoa euskeraz nola jarri zen kirolkidearen helburua, eta hori lortu zuten. Gainera, beste 3 dokumental ere egin zituen Antxon Ezeizak, Kuska izenburupean, mendia, futbola eta arraunaren inguruan. Eta hori garaiko kirol kazetarientzat abiapuntu handi bat izango zen. Terminologia hori dena sortzeko zegoelako. Bai, ze handik lasterrera hasi ziren esate baterako euskal komunikabide publikoak, irratia eta telebista, eta bueno, hasieran genuen tresna apurretariko bat hori izan zen, garai hartan mundu horretan genbiltzan kazetariontzat. Bueno, atzo bertso bat bidali omen zenion, Pedro Mari, horrela da? Bai, baina ez dakit gogoratuko nahi zen, bialdu nion, baina ez daukat hemen idatzita eta ez dakit gogoratuko nahi zen. Gogoratzen ba naiz, kantatu ez, baina... Nahi baldin baduzu tartetxo bat emango izugu, pentsatzeko. Horrela bota izugu amu gisa eta gogoratzen baldin bazara kantatu ez, baina irakurri ezakezu, baina bien bitartean esango izut atezain izan zen lehendabizi, gero entrenatzaile eta gerora atletikeko enbaxadore esan genezake? Bai, atezain moduan bere ibilbidea mundu guztiak ezagutzen du, entrenatzaile moduan txikiekin hasi zen, mutikoekin, gero Bilbao Atletikekin esate baterako bigarren mailako liga irabazteko zorian izan zen, Real Madrid Kastillarekin lehia gogorra izan zuen, eta partidu bat errepikatu egin behar izan zuten, eta han lortutako emaitzaren ondorioz ezin izan zuten bigarren mailako titulua lortu, gero lehen mailako atletiken entrenatzaile ere izan zen, eta horren ondoren, maila desberdinetako atezainen entrenatzaile, atletikeko lehenengo mailako entrenatzaileari gehienen laguntzaile moduan. Eta hortik aparte, 2001-etik aurrera, seguru asko, enbaixadore izendatu zuten, eta nik uste benetan kargu egokia dela, gizon honentzat, azken baten, oso ezaguna delako leku guztietan, maitatua, gertukoa, eta atletikek ezin dezake Jose Angel Iribar baino enbaixadore oberik izan, hemen zein hemendik kanpo. Pedro Mari, zuk abestea espero genuen, baina lasai. Guk hemen idatzita ere badaukagu, eta guk irakurriko dugu zure baimenarekin zuk Iribarri idatzitako bertsoa, bai? Ongi iruditzen zaizu, ezta? Bai, eta kantatzen moduzu oraindik hobe. Bai, momentuz irakurri egingo dugu txandaka. Ez dugu entzaiatu eta. Gaztetan zutoin langa eta angelua, atezain legez jarriz, zure zigilua. 80 heltzea, ze erregalua. Baina hauxe litzateke, azken titulua. Aldaka konponduta, bota makulua. Aupa. Aupa, Pedro Mari. Bai. Bueno, eskerrik asko, ni paino asko sobetu egin duzu. Aizu, eta erantzun altzizun, edo zer erantzun dizu? Bertzoz ez behintzat. Bertzoz ez dit erantzun. Bai, bitan erantzun zidan, lehenengo erantzun normal bat, gero, gertuko bat, nolabait esateko. Baina bertzoz ez, hortan ez da usartzen nunbait. Oraindik izango du aztia bertzoa nola idazten diren jakiteko. Pedro Mari, amaitzeko, zer esan nahiko zenuke, zure lagunari buruz, Iribarri buruz? Nik uste dut Iribarri buruz hainbeste gauza esan direla, baina, ez dakit, behar bada, nik azpimarratuko nuke, bere ezaugarri buruz hitz egin dugu lehen, eta nik azpimarratuko nuke esate baterako bere nortozenoren inguruan. Bere garaian, Santiago Bernabeu, Real Madrileko presidente handiaren eskaintzari jaramonik ere zeiteak asko esan nahi duela. Hori, puntu bat. Horrekin lotuta, 79-70 denboraldian, kopa irabazi berritan,
Atletikeko 9 jokalarik bukatzen zuten kontratua. Eta, jakina, gehiago irabazi nahi zuten. Bakarka joan ziren direktiboekin edo presidentearekin hitz egitera, eta ez zuten euren asmoa betetzeko modurik izan. Eta orduan, Iribar buruzela denek batera negoziatzea erabaki zuten. Eta garai hartako batepaino gehiagok esan dit, ziur zeudela Iribarrek bere kontura negoziatuta diru gehiago aterako zuela, baina nahiago izan zuela talde kideekin bat egitea eta denek batera negoziatzea. Horrek asko esan nahi du, bere izaerari buruz eta baita talde giroa nolakoa zen garai hartan. Eta beste gauza bat azpimarratuko nuke, gaur egungo egoerarekin konparatuz, ezta? Garai hartan inorrezen enteratu, kazetariak ez ziran enteratu, barruan gertatzen ari zenaz, eta negoziak eta guzti horietaz, da guzti horren inguruan. Gaur egun hori, ez sinestekoa izango litzateke. Pedro Mari Goikotxea, benetan plazera handi bat izan da zurekin hitz egitea. Eskerrik asko, Mila esker. Ondo izan. Zeboi. Ezarkada bat. Aritz, zema datu eman dituen, Pedro Mari, Ondo ezagutzen du Angel, eta hor ikusten da, ez? Berak ikusi egin zuen jokatzen, eta gerora errazio pertsonala izan du, eta biztan da, Angel hobetu ulertzeko, uste dut elkarrizketa benetan proposa izan dela. Eta ipatutako kirolkide hiztegi hori ere irratiari oso ondo etorri zaio noski, telebistari bezala, ezta? Eta denaren premia izaten dugu gainera, Beste bilaguni esango diegu etortzeko, Aritz, Iribarri buruz hizketan jarraitzeko, Eli Atletikeko jokalari ohia da, entzun arretaz. 15 denboraldi, 213 partida, 111 gol eta 5 liga. Igor ere Atletikeko jokalari ohia eta fundazioko teknikaria da gaur egun. Gurekin dira, Eli Ibarra eta Igor Arenaza. Kaixo. Arratsaldeon, etorri. Begira ze festa, ze ondo ezagutzen duten denek elkar, Atzo pixka sufritu zen duten, ezta? Kuadria bagarata. Pixka bat baino gehiago. Nik badago aukera buelta emateko. Beno, Eli, zuretzat Iribar nor da? Nik esango nuke bakarra munduan, ez? Nik sorte auki dut berakin egotea onduan, askotan, eta, beran gertatasuna guretako nesken taldearentzat garrantzitsua benetan. Igor, aipatu dugu, baina Atletiken enbaxadore da zentzu guztietan? Nik eskertzen dut, ardura eta erantzunkizun oso handia da Jose Angel Iribarretaz hitz egitea, eta nik nire miresmenetik hitz egin got, porque nik ezautu nauenetik hori. Beti konfiantzazko espazioak sortu izkit, euskarazko espazioak, eta garai hortan zaila zen Atletiken. Orduan hortik hitz egin got, eta handixenetan handixena. Enbaxadorik handixena auke aldoena bera da. Bera da zentzu askotan eta zentzu danetan. Batetik pertsona moduan hemen urten dau gizatasuna, ez? Gero Pedro Marik humiltasuna eta gertutasuna adirazia dau. Irudi modua, erabili du irudi moduan, baina Atletikoko senyorio klub bezala senyorio badala desberdina dela esaten dugunean Iribar bera desberdina da. Eta orduan irudia hor dau. Eta gero esaten dugu euskalduna eta euskaltzalea dela, ez? Orduan eredua, beti erreferentiak topatzen gabitz eta eredu bezala aukileikeun onena da, baina danian. Orduan, nik horti bakarrik hitz egin eike berataz eta errespetu guztiaz, ez? Nik berakin aukidoten esperientziatik, danak positiboak eta danak ikastekuak. Orduan, ez dakit erantzun duten ero ez, nire urduritasuna hori, baina bueno. Oso ondo erantzun duzu, eta horretarako gaude gaur hemen, berari buruz hitz egiteko. Eli, zu jokalaria zinenean gerturatzen zen aholkuren baten matera edo zerbait esatera? Aholkuak ez, baina klubeko aktoren batean geundenean, beti berak guregan atortzen zen, galdetzen zigunea zen morru gauden, edo emaitzak ere jakiten zaban, zein genuen, edo zeinekin kontra jolazten genuen. Orduan hori guretako azkenian polita zan, berak guregana etortzia eta pixkat galdetzea guzen moduz gauzen klubian, hori eskertzekoa zen benetan. Inoiz jaurti aldiozue penaltirik, jolasean, Eli eta Igor? Bai. Bai? Bai?
Museuan. Atletikoko museuan handa irudi baten eta han aprobetxatu du ez. Benetan, aukera dago museoan? Bai, museuan, Iribarrek olako virtual baten, Iribar da bat Jose Angel da batian eta penaltia bat aldi oso. Eta ez da erraza izango berari gola sartzea, ez da? Ez da, bate erreza, danak elitze ditu. Bai. Elik zukune unkigarre bat, bizizan zenuen berekin pasaden abenduan, Atletiken 125. urte hurreneko festan. Zer egin zenuten, nola goratzen duzu uneura? Egun hori zoragarri izan zen, ez? Azkenian, deitu ziatenean, esan ez, prentzakoa deitu zian, esan ez, klubak ze pentsaten zuten nik Iribarrekin jutia, bandera hori igotzea eta berakin batera egitea, niretako ohore bat izan zen, ez? Nervioz betetako momentu bat, emozio askokoa, eta, oso polita gogoratzen dut, ez? Gainea, berak eruaten dago normalian muleta bat laguntzeko, ez? Eta berak esan zian hori. Nire besotik jungo zara laguntzeko eta niretako hori izan zen momentu emoziozko bat. Hori da horea, ez da, zu izan zinen egun hartan bere muleta. Kusiko ditugu irudiak baditugulako gogoratu ezagun momentu hori. Jose Angel Iribar! Bost! Lau! Iru! Aurrera! Ze momentuak, Ez duzu sekula aztuko, hau? Ez, egun oso polita izan zen, eta emozioz beteko eguna gaina, hande zehar gero bueltan ere zelaitik, jende guztiak bere izena esaten zuten, eta nik uste dute sentitzen nahi zela privilegiatu bat, ez? Momentua bebizitatu. Eta esan dugu, ez da, nola bere euskararekiko konpromisoa zenbaterainoakoa izan den. Igor, zuk esaten duzu, Atletikera iritsi zinenean bera zuretzat erreferentzia bat zela, zentzu horretan, ez da? Bai, ni 15 urtekin Bilbora hiltzenaz, eta ni kontestu euskaldun batetin entorren, eta Bilbo ero Lezama garai hartan, etzan hain euskaldun, 80 etzan euskara zitzeiten, eta jende gutxi horreitan olako erreferente bat topatzea euskalduna, zure lanerako, zure bizipenerako, zabaltzen zaitxu atiak pilo bat, eta esaten jo, sentitzen az hemen, porque askotan gertatu alda deseroso sentitzea, eta igual zure honena ez ematea, baina aukera horreikin oso politxa, osea. Eta ez bakarrik horrez, lehen urten dau gaia bai, korrikakoa ez dakit ez, baina bai, urten dau, partei izan dela, nik uste guztitan, berak hor zalantza dauko, baina ia guztitan bintzat, 22 partaide, eta... Lekukoa eramaten. Lekukoa eramaten. Pentsa. Denetan eraman duela, alegia. Bai, batzutan partekatua, baina danetan eraman daula. Horrik uste ditugu irudiak. Jende gutxik esan dezake hori, Jo, bai. Benetan irudiak unkigarriak dira, Bai. azkeneko korrikan, Eli, zu izan zinen bere lekukoaren lekuko, ez da? Zuri pasazizun lekukoa? Bai, hasi ginen Ibaiganen grabatzen, eta bai, berak izan zen niri eman ziana lekukoa, eta gero nik Ibaiganeko atian presidenteari. Eta bai, hori be bai, gogoratuko ditut momentu horiek. Zudaukazuzuk suertea, abenduko irudiak hortxe geratuko dira betirako, eta korrikako lekukoarenak ere, bai, ikusi. Euripean kantari, ibiltzen ikasi, ez egon atertu zain, eta korrikasi. Bueno,
Aritz, horrelako ereduak beharrezkoa ditugu, Bai, ezinbestekoak. Iribar da, gauza asko esan dira gaur, eta denak edarrak, eta nik azken fina esango nuke, Iribar dela, batzen gaituen personaia horietako bat, eta uste dut ezinbesteko irudia dela, eta benetan aintzat hartzekoa, eta lortu dugu neurri batean, ze 80 urte bete ditu, eta normalean, orain protagonistak dira, 25koak, eta horiek dira, egunero fokoan daudenak, eta gaur hemen baldin bagaude, Iribarren inguruan berbetan, zerbait egin duen seinale da, eta dudabarik, erreferente garbia da, eta adibide asko ditugu, baina nik oraindik ere gogoan daukat, Euskal Selekzioko aukeratzaile zenean, ze hori ere egin zuen Iribarrek Etxarrirekin batera urte askoan, eta Euskal Selekzioa jokatu zuen Kataluniaren kontra 2007an, lagunarteko bat, eta aeroportuan maleta jasotzera joan, eta han zeuden, Ieste, Aturiz, Aramburu, orduko izar guztiak, eta maleta jasotzera joan, eta jende gehien hurbildu zen autografoak eskatzea, argazkia eskatzera. Bere gana izan zen. Ni orduan harritu egin nintzen, nik esaten nuen besteen gana joango dira, eta Iribarren gana joan zen, eta hor ikusten da, ez bakarrik Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo ere, zelako indarra daukan, Jose Angel Iribarrek, ez. Familia zabalduko dugu, beste lagun bat ere agurtu behar dugulako, atezainetik atezainera joango gara, 10 urtez atletiken atea zaindu zuen, eta asko ikasi zuen Iribarren gandik. Gorka Iraizoz, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Gorka, zuk gogoan duzu nola ezagutu zenuen, Iribar? Bai, hori ez da inoiz ahazten. Noiz ezagutzen duzu Jose Angel, hori ez da inoiz ahazten, eta asko goratze du, zenik 17 urte nituela froga bat egin un Lezaman, eta orduan ez duten laugarren zelaian nengoela ni eta atezaina entrenatzailea, bio bakarrik, inor gehiago ilun, argiak piztuta, eta batean, hori izkina batetan, onduan Jose Maria Mortu zen Lezamako koordinatzailea, eta nola, bere alboan, Jose Angel zegoen, nire entrenamentua, ez inor gehiago, ni bakarrik, hor, urduri gainera, eta bera begira, eta bat batean, atxetikan ikustut etortzen zala ibiltzen, eta ni, ostras, que viene, bat horrela, eta atxetikan jarri, biedo iru aholku eman, eta horrela esagutu nuen, gero nirekin gelditu zen, entrenatzarekin, berbetan, eta hortik aurrera, Kriston aukera izan dut, erlazio estu bat eukitzeko, oraindik ere, eta nola ohore handiarekin, niretzako ohore handia da, hori bizizatea. Aizu Gorka, eta zea aholku eman zizkizun zer esan zizun? Ni uste txarto kokatuta nengoela zentroak egiten ari genituen, nola ateratzen nintzen, nola kokatzen nintzen, eta bera, hor biru gauzeko zituen gaizki kokatuta nengoela, eta banka hau horrela jarri, ona begira, eskua eta izaten, ostras, eta horrela egin, eta nola aldatu ziren gauzak, nola askar ikasi, eta horretarako ez dugu ahaztu behar. Jose Angel ez bakarrik atletikoa zeina esan dela, entrenatzailea, instituzioarekiko beti egonda lanean, Jose Angel atletik da, ez dago beste modu bat hori azaltzeko, ez? Jose Angel atletik da, eta atletik ez izango atletik Jose Angel gabe. Eta zer izan da Jose Angel Iribar atezain izan zareten guztientzako? Oso horraza da, bera eredua da. Guk atezainak izan gara, eta atletiken atezainak izan gara, beragatik. Bera izan da gure referentzia, bera gonda gure alboan egunero, eta egunero zen dudanean egunero da. Entrenamentu guztietan, partidu guztietan, eduki bizi izan ditugun egoera guztietan, eta bere aholkua, bere eskua beti alboan eduki dugu. Orduan beraz, guk nik beti zaten dut, nik atezaina naiz, Andoni Zubizarreta ikusi dudalakoz, eta nire aitonak Jose Angelen historia kontatu dizkidalakoz, eta gero, atletiken jolasten nuenean, ikusi izan ditudalakoz, hemerotekan, eta horregatik izan nahi atezain, ez dago besterik oso erraza da saltzea. Gorka, Iribar atletiken kamisetarekin partidu gehien jokatu dituen jokalaria da, eta zu 3. postuan zaude, ranking horretan. Ze sentitzen da berarekin podiuma partekatuta? Bueno, ohorea handia, ohorea kristona da.
ez bakarrik Angelengatik, daukagu Carmelo, eta nik horre, momentu horretan hor egotea, hori bizitzen, eta lehen bizitz horrelako bi pertsonekin, bere miresmena eta bere babesa, sentitu dut egunero, bien partetik, eta hor bereekin egotea, hor handia da, nik ez dut nire burua beraien ondoan ikusten, baina horrela izan da historia, eta horea kristona. Gorka Iraizoz, mila esker gurekin izatearren gaur ere, eta badakizu nahi duzunean hemen gonbidatuta zaudela. Eskerrik asko eta ongi izan. Badakite, eskerrik asko zuei. Agur, agur. Eli, nahi duzu Jose Angeli mezu bat bidali, zorion mezuren bat, edo zerbait esan nahiko zenioke gaur? Bueno, bai, aukera ematen baldin badidazue, atzo zoriondu nion, baino gaur erai esatea, eskerrik asko atletiki ematen ari den guztiagatik, eta hori, ea ikusten galen elkarrengan, eta ospatzen dugun ondo finalara heltzen. Igor, zuk ere buruarekin baietz egiten duzu. Bai, justo atzo berarekin egon nintzen, bere zorion egunian, eta galdera ninduen, eta zen gustau, aztenean gauza askotan zabiz, eta bai, ondo etortzen jat, okupata egotia, eta esan nion, guk okupatuko zaitxugu beste 80 urtean, ze behar zaitxugu gure inguruan, eta eskerroneko. Olako pertsona batekin bizitzan elkartzen zarenean, hitza bakarrik eskerrik asko ematia da. Aritz? Bai, nik uste dut esan beharreko dana esan da dagoela, eta zesango du, hemendiko 2 urtera, egun betetzen dituanean, bostok elkartu zela berri do, berriz ospatzeko, ez? Bueno, zorion mezu batekin amaitu nahi dugu, Angel Mari Peñagarikanok ere zorionak eman nahi izan dizkio bere lagun handi eta miresten duen lagun bati, Jose Angeli. Kaixo Iribar atezain handi, Jose Angel esan nahionik, ze gazteagon ez dik ematen, 80 badituanik, hemen goligan eta Europan, ik badaukak garaipenik, beste inork ez dik izan ordea, ik añako miresmenik, ta ez duk ezer hori, ordaindu dezakenik, ta ez duk ezer hori, ordaindu dezakenik. Eskerrik asko Angel Mari Peñagarikanok bertso politia benetan, eta eskerrik asko hiruroi. Hirugarren pertsonari, kirolariari buruz hizketan hemen gurekin izateagatik. Besarkada bat, eta zorte hon. Eskerrik asko. Esker ongi izan. Eta Bizkaialdean ibili gara eta Bizkaian jarraituko dugu Durangon dugulako Izaskun Moiano plateruenean. Bertatik ekarri digu sorpresa. Maider, egunon. Egunon. 3 urteren ostean, gure atzean dagoen plateruenak ateak irekiko ditu berriz. Bai, tita, gutxi falta daia. Urduri zaudete edo... Bai, bazkenean erronka handia da, editizio handia da, asmoak handiak dira, begi asko dauzkagu begira. Eta historia ere. Eta historia hori jantzegin behar da, orduan bai. Ateak itxi behar izan zituen pandemiaren eraginez edo, egoera ekonomikoaren eraginez. Jende asko pasatu da mendik, eta aurpegi esanguratsu batzuk ere egon dira, eta horietariko batzuk mendik ikusiko dituzue igual bueltaka. Aize ondo. Bai. Sartuko gara barrera ikusiko dugu? Venga, torri, goza. Sartu bezain pronto, konturatu naiz, plateruena kafe antzokia ez, plateruena kultura terpea izatera pasatu dela. Bai, konturatu ginen kafe antzoki horrek igual indargunea ostalaritzan jartze zuela, eta beste 5 lanildo ere badaude, direla topagune izan, esperimentatzeko gune izan, arrobia sortu,
oholtza bat izan eta sortzaileen plaza bat edo gune bat ere izatea, aterpe polita eta goxoa izan leike. Maider, eta indar bertuta zentzu guztietan, lelo berria eta logo berria dituzuelako, azaldu duzu? Piztu, postu, puztu. Piztu zer, argiak. Piztu argiak, 3 urteren ondoren, argia pizteko gogoa zegoen. Postu zer, bihotzak. Argia piztu ondoren, postasun hori uste dute transmititzen ari garela. Eta puztu zer, puztu hori da gure erronka handia. Aterpe hau dena puztu daigun, bizipozez, sormenez, ekitaldiz eta esperientziaz. Eta logoa orain kubo bat da. Beste batzuk ikusten dute sarrera hau atea zabalik daukana, finenak P bat ere ikusi dute eta inkluso zuaitz bat ere bai. Baina, uste danak ala danak, ideia politak direla. Zuek sortu duzue, eta bakoitzak egin dezala bere interpretazioa guztiak ongi gorrean izango direla. Hala da. Maider, zenbat oroitzapen, hemen zenbat kontzertu ikusi ditudan. Zu lehenengo filakoa zara, Grupi total. Bihar ateak irekiko dituzue berriz, eta ez dakit dagoeneko egitarau bat edo kontzertuak antolatuta dituzuen. Baten batzuk bai, baduzkagu Bizkat Maiatzera bitartean edo, Asteburu guztiak okupatuta? Gitxi gora bera bai. Ateiok artista guztiak. Hori izan da berba azkenean. Ateioka izan ditugu, eta nabaritu dugu hori. Itzaldi batetarako leku bat behar dut, ensaio bat egiteko leku bat behar dut, daukat berbaldi bat. Orduan, arnazgunea be izango da. Kontuan izan behar dugu Durango, Euskal Herriko epizentrua da nola baita esateko, Durangoko azoka ere hemen ospatzen da, Durangoko plateruenak ateak ireki behar zituen, berriz ere. Hala da. Maider, eskerrik asko, eta gogoratuko dugu bihar arratsaleko 8etan, irekiera ekitaldia. Lagun artean. Hainbat artista ikusteko eta entzuteko aukera estenatoki gainean, eta batez ere hori lagun artean, egotera itzuliko gara. Hala da. Así que, zuek ere, ongitorriak eta ez dadila azkena izan. Eskerrik asko Izaskun Bejondaiola plateruenari. Eta guk ere piztu ditzagun argiak, Andoni Gaina, arratsaldeon. Arratsaldeon zuei ere. Gaurko bertsografian, pista zeintzen eta nor da, gaurko bertsolaria? Pista zen, ez zela ahotsonekoa, ez darri aulekoa zela. Egia. Eta? Jose Agirre aipatu genuen, baina ez, hori ez? Ez. Egun behin gertatu zitzeolako. Baina behin bakarrik, Jose Agirre bazuen. Aski indar ez da, ere. Eta nor da ba? Ahots eskaxa zuena? Pedro Mario Otaño. Bai? Bai, izena Katxarro jarri zioten. Eta bari dirudi, mikrorik gabeko garaieietan asko sufritzen zuela kantatzeako unean. Ara, Katxarro, beira? Estulka hasten zela kantuarekin batera eta ezin izaten zuela estulalde jaeten eta horregatik bere bapateko bersoa baino gehiago bere berso jarriak gorde dira. Garai hartan sufrikario izango zen, Bai, karo, mikrofonorik gabe ahotsa behar zan timbre potentekoa, ez da? Pedro Mario Otaño bertsolari handienen parean dago, baina beste batzuk bezain ezaguna da, Andoni? Bai ez uste dut. Bai ez uste dut. Gertatzen dena da, aspaldikoa dela, kokatu ezagun, ez da bere garaian, 1857an jaio zen, eta 1910an hil. Beraz, badia hil zala, 113 urte, ez da? Bueno, bai, badago, goi mailan nire ustez. Izan ere, zizurkilen jaio zen, Errekalde baserrian, gero Karidadeko benta, Jon Maiak famoso egin hori, Karidadeko bentan ere bizi izan zen, eta bere ingurua oso bertsolaria zuen. Batetik Pello Errota Asteasun zegoen, bestetik bere Osaba Jose Bernardo, bere aitonak bersotan ondo egite omen zuen, aitak ere bai, beraz oso inguru eta garai bersozalean azila zen. Bai, eta garai hartan, 19. mendean bizitza egokitu zitzaionez grabaketarik ez daukagu. Bere lana, nola jaso dugu bere lana? Bere lana jaso dugu, ahoz-aho bapateko printzaren batzuk eta bar, baina batik bat idatziz. Idatziz bai hemen, bai Euskal Herrian, eta baita Argentinako aldizkarietan ere, La Baskonia izeneko batean argitaratzen zituelako bersoak. Orduan horiek jaso dira eta bere lan desente dago jasoa, bai. Bai, Argentina aipatu duzu, ze Pedro Mario Otaño 3 aldiz izan zen Argentinan. Bai, Ameriketan 3 aldiz izan zen.
lehenengoa 17 urte zituela edo. Gerratik ies? Bai, ez dakigu seguru, baina hala esate dute. 17 urte zeuzkan, azken karlistaldia martxan zen, eta bai, nik esango nuke 74an o 15ean joan zela lehenengo aldiz Argentinara. Etzen oso berria, aran joatea ere, bazitun zenitartekoakan, eta nik uste aita ere joana zela Ameriketara noizbait, eta etzen hain milagrosoa Ameriketara jauzi egite hori. Eta lehenengoan bai hori, karlistadetatik ies, edo soldauzka, edo gerra ez egiteatik. Eta gainontzeko bidaietan, beste bi bidaietan, zertara joana izango zen, Argentinara? Bueno, bigarrengo bidaia, han pare bat urte egin, 17tik 19 iraola eta Donostira etorri zen. Donostia eta Zizurkila artean bizi izango zen garai hartan. Donostian eskondu zen. Bigarren bidaia bat egin zuen da hori ez dakigu zen badenborakoa zehazki. Eta gero 3. aldiz, 88an edo joan zen eta hil arte. Han hil zen, ez da? Azken 12 urteak han eman zituen, bai. Zertara, bueno, bere borondatez, ez da? Hemen giroa etzen goxoa izango, Hemengo giroa karlistaldiak, lehenengoa behi, baina, etzen goxoa izango giroa, krisian egongo ginen. Oain gauden bezala. Oain gauden bezala. Ez orduan jendeak, kanpora jo behar. Andoni, bere han idatziriko bertsotan herrimina ageri da, ez da? Bai, jakina, batez ere ezaguna da figura bat, hango arbola bat, onbua, eta hemen bere etxeatariko intxaurra nola lotzen dituen, ez da? Bai, figura horrek oso ongi adierazten du bere herrimina. Eta, hau izan zen, bai, bertsolari haundietako bat, gure referentzia nagusietakoa. 1930 aldera Euskal Pizkundearekin jeltzale kulturproiektu bat abian jarri zutenean, literatura jasorako horixe aukeratu zuten, Euskalduna poema gintzezan, eta herri literaturako baserri, bersoen bidez eta bar. 1960 aldera, bai horixek eta bai baserrik beren lana bukatu edo bukatu zutenean, biek referente bakar bat aipatzen zuten, referente nagusi bakar bat, eta biek Pedro Maria Otaño. Eta horrek esan nahi du, Pedro Maria Otañoren bersoa badirela zerbait. Bai literatura jasorako eta bai herri literaturako referentzi nagusi baldin bazan, Bai. Horrek esan nahi du zerbait hor asmatu zuela edo ongi egin zuela zerbait, ezta? Aipatu duzu, Ameriketan bertan hiltzela, 53 urterekin, okerrezpa gaude, zer gertatu zitzaion? Ez dakit seguru zer gertatu zitzaion, baina bronkiotako zerbait edo horako, baina bapatian nahi naiz, asmatzen nahi naiz. Asmatzen. Orduan hori ikertzeko daukagu, daukagu denbora. Ikertuko dugu. Nolako zen bere bertsogintza? Esango nuke oso hizkera naturalez idazten zuela, batez ere idatziak, oso hizkera naturalez, esate baterako mutil koskor bat bersoietan ezagutze ditu. Eta, mutil koskor bat itxu aurreko zuela aldamenian, gizon buru soil bizar zuri bat bimakulorien gainean, kale iskinean ikusi nuen. Ikusi iristeaneako oso natural sartu du kontaketa guztia aditzik gabe. Eta ze deskribapena, Oso ona. Eta inora ezin joanian horrekin, txak? Inora ezin joanian, kriston arnasa emate berso horri adibidez. Eta errepikapenak, ez da, bukaeran? Bukaerak beti limosnatxo bat eskatu zidan Jainkoaren izenian. Ostra, bazeukan jolas literario jasorako gaitasun hori. Gainera, bertso paper horiek ez zuten lehen sari bat irabazi? Ez dakit, hori edien txepetxarenak ere oso ezaguna baitira. Ume ginala ikastolan ikasten zian bersoietakoak. Baldin badago ere burnizko aldamiluan 3-4 aldi zanpatu zen du seguru ote dagoen. Umetan gustatu itezitzaizu bukaera hori, ikusi itezen duen txepetxaan. Orduan, alde hortatik modernoa ere, ez da? Ikusteko moduko bersoak egite zituen, ez irakurtzeko bakarrik. Andoni, 88an omenaldi bat egin zitzaion Pedro Maria Otañori, zuk ere parte hartu zenuen ez zuk bakarrik, Angel Mari Peñagarikanok ere bai, eta bertsoa daukagu ikusi. Nik sasoia nuen
polita. Jendia kantuan, jendia bazekizkin berso horiek. Eta aldiz, Donibane Globizuneko Euskal Festetan, berso lehiak eta hortan bigarren gehatu zenean, lehenengo berso sorta zeinena zen justu dakigu eta berso horiekin orkestakizki. Ez dakizki. Beraz, horrek lehiaketak desmitifikatzeko balio dezala. Oso ongi. Gu jaso dugun bertso gintzan, ze paper jokatu du Pedro Mario Otañok? Esango nuke hor badagoela gauzak oso eta gauzak egoki esateko berso lerro bat. Eta esango nuke, Pedro Mariandik abiatu eta Baxarriren bersokera ere hori zela, edo gaur egun Sebastian Lizaso baten bersokera ere izan leikela, Pedro Mari Otañoren estilo hortakoa, ezta? Bai, gero aldatuz Txirrita beste estilo batekoa zen, edo Amuriza edo Lazkao Txiki beste estilo batzutakoa dira, ezta? Baina denek ere Pedro Mari Otañori miresmen handia diote, seguru. Eta miresmen aipatzen duzula, Andoni, 3. aldiz Ameriketara joan behar zuenean, despedida moduan edo, Pasaiako portuan, sekulako jendetza, ez? Bai, jendetza, Donostiako Orfeoia kantura, eta Txirrita besteak beste, lagunari agur esatera. Bazen norbait, ez? Bazen norbait, hori marrazki biziunetan, Txirritari buruzkotan, azaltzen da. Momentu hori, Txirrita ere nola izan zen bertan, eta Txirrita nola joan zen Pasaiara, 1880an, azkenengo aldiz, Amerikara joan zenekoan, agurtzera. Beraz, Pedro Mario Otaño ere agertu da marrazki biziunetan. Bai, agertu da. Meritu hori ere badauka. Andoni, gaina Txirrita aipatu dugu, nik ez dakit datorren astekoa nor den, baina pista bat eman barko diguzu. Bai, eta pista baino lehen, Pedro Mario Otañori buruz, pare bat kontuta da, bat zizurkileen eta elkarteen bidez eta zaintzen ari dirala bere emariaren ondarea eta oso ondo iruditzen zait hori bikain. Eta beste ez dakit zertan den, baina onbuaren itzala izeneko filme bat bazen abia. Egia. Batxil eskerten eta eskutik ez dakit zertan den. Bidean da, esango dugu, ez da? Bai, bidean da, pandemiak harrapatu duen tarte-tartean da, hoiz. Egia da. Bai, Pedro Mari luzaro segiko du Euskaldunon iruditerian. Bai. Ondo. Eta hori, bai, pista. Pista, bale. Ez da Jose Agirre, baina jatuna zen oso. Oso jatuna. Eta, gainera, jatuna zen. Txirrita izan zitekeen, behar bada. Eta? Gustatu egite zitzaion gainera jatuna zela aitortzea. Aitortzea. Zen esataz. Horrek esan nahi du berak ezagut. Nik esan nuke esan duen modugatik berak tratu izan duela berarekin. Bueno, bai, izan daiteke. Horretan utziko du. Nik baukat ideia bat. Gero aipatuko dugu. Eskerrik asko Andoni gaina. Mila esker. Eta gure gaurko gonbidatua agurtu dezagun Espainiako pertika jauzien urrezko domina jantzi berritan. Maialen Aspe, arratsaldeon. Apa, arratsaldeon. Urrezko domina jazteko salto handia egin behar izaten da. Zer zaude, oraindik egan zabiltza edo ja lurrera iritsi zara? Aterri zau berri, arrasaten. Bueno, gu gure zure urrengo saltoak zein izango diren jakiteko irrikiz gaude. Maialen Aspe pertikalari handia eskerrik asko etortzegatik lujo bat izango da, iragarkiak, eta berehala. Arratsaldean berriz ere hementxe bueltan gara eta datu bat eman nahi dizuegu aurrera jarraitu aurretik badakizue EITB maratoia urtero arrakasta handiko ekimena izaten dela eta gaur jakitera eman denez 2021eko kausa solidarioa izan zen Alzheimerraren gaineko 8 ikerketa proiektu lagundu ditu 1.104.000 eta 477 eurorekin. Eta bestalde, Isabel Octavio EITBko estrategia eta komunikazio zuzendariak esan du dagoeneko zein izango den 2023ko maratoiko gaia. Aurtengo EITB maratoiaren kanpainaren gaia minbizia izanen dela esateko, bale? Minbiziaz, ohartaratzea eta ikerkuntzara bideratuko den dirua biltzea izango da aurtengo EITB maratoiaren ardatza. Herritarren bizitza hobetuko duten proiektuak gauzatzea eta zenbait kasutan minbiziaren biziraupena areagotuko duten ikerketak sustatzea, hori izanen da gure helburua. Uste degulako zientzia gizartera hurbildu behar degula.
Hortxe gaurko berria minbizia izango dela urtengo gaia, eta oraindik ere denbora badugunez, joango gara pixkanaka horri buruz gehiago hitz egiten. Gatozen ordeak garira, eta hemen ditugu gure ondoan Leire Martínez, Elizegi, Aitor Manterola. Arratsaldeon ongi etorri eta mai buelta hobeto osatzeko beste lagun bat gaurko gonbidatua atleta handi bat kirolari handi bat pertikarekin sekulako jauziak egiten ditu. Biba Maialen Aspe. Ongi etorria. Gaur erasko ikasiko dugu. Bai, gaur erasko ikasiko dugu, baina Maialen, lehenik eta behin, hemen Euskal Telebistan goian foko asko daude, eta badakizu gauza asko daude, eta hemen gora igo behar dugun bakoitzean arnesak, badaezpada ere kaskoak, eta denak behar izate ditugu, eta zu galtxamox batzu jarri, eta taka. Eta listo. Bai, ez dakit hemen pertigaren bat aldi. Horrekin nahikoa dauka. Esango zenuke ez da? Aizu, pertika jauzia egitea arriskutsua dela esango zenuke, Maialen? Bai, badauko bere arriskua. Nik adibidez, bai, eukin hauen oindala 3 urte holan istripu bat, eta justo pertiga sartzen dugu holan zulotxo kajoitxo baten, eta inauen salto eta goitik koltsonetara jauzi biharrian zulortara jauzi nintzen, bai, eta bueno, horrezkero bai hartu notzan errespetua eta beldur apur bat salto itxiei, eta kostau jat ba hori. 2 urte konfiantza hori berreskuratzea, bai. Bueno, asteburu honetan indoor txapelketak jokatu dira, indoor eremu estalian izaten da, eta alde handia dago eremu estalitik aire librera, zure kasuan edo zuen kasuan? Bueno, daukotzu faktore batzuk aldotzuenak lagundu eta beste batzuk aldotzuenak kaltetu, ez? Adibidez, barruan zazenien ez daukotzu aixerik, kontran, ez alde, baina kanpoan zazenian adibidez, aixia alde baldin badaukotzu bebai laguntzen dutzu abiadura gehitxu aukin sartzen, ez? Orduan, bueno, bere faktoria dauko danak. Aizu, Maialen, zuk Atletico San Sebastianen lehiatzen duzu, eta gozo bolada honean zaudete, zuk urrea irabazi berri duzu, Lorea Ibarzabalek 800 metrotan, berak ere urrea, eta Irati Mitxerenak brontzea luzera jauzian. Pozik? Bai, jo, oso pozik, ekipo oso ona sortzen dugu danon artean, eta hori, gainera oin Europako txapelketa dabil jokatzen, eta Loreak bertara juteko txartela lortu zauen, eta, bueno, grupo oso ona, ondo zaintzun duztie. Beste euskaldun batzuk ere lortu dute domina, esaterako Malen Ruiz de Azua, Teresa Errandoneak eta Iker Arotzenak. Euskal atletismoa nola dagoela esan zenezak, Bueno, nik uste dut maila ona da biela erakusten, ez? Orokorrian, bai Teresa gainera Olimpiar Jokoetan parte hartu zauen Tokion, eta, bueno, bestiok bebai, Iker bebai Europako txapelketan dau, eta, bueno, orokorrian, horrez, buruapur bat sartzen maila internazionalian. Zaki, a ber, zelan... Aizu, Maialen, hor ikusten nahi ez demora. Bai, nire hor... Hor prozesu bat... Engantzatuta nahi. Hori da, nola esango nuke, prozesu bat bezala, ezta? Zu aztentzara korrika, hartzen duzu pertika, zulotxoan sartu, airean ikusten duzu, ea listoia eroitzen den, eroitzen zara koltsonetara, begiratzen duzu eta pentsatzen duzu ez, non pasatzen duzu zu tentxo, non pasatzen duzu okerrena, ze momentun. Hori dana pentsetako denpori aztu zen. Prozesu hortan, non pasatzen duzu geizkin ado, non... Ez dakit tentsi hori non izaten da, hor lurrean zaudenen eta ikusten duzu, ez hori? Igual hasieran sartzen dasunean kafetinean, hor ikusten duzu haber saltua ondo jungo dan, edo ez. Hortita batea jakingo zuzuk ea pasatzen duzun bai adez, listoia? Bai, hor jakin leike, zentzazio honakin baldin bazaz, edo ez. Karagarria, egia da, irudiak ikusten orduak eta orduak egon ginateke. Aizu, Maialen, zu indor txapleketa horretara ze helbururekin joan zinen? Bueno, helburua zan apur bat Europako txapelketarako txartel hori lortzia 450 saltuakin, eta, bueno, 400ko marka horrekin geratu nintzen, baina, bueno, alatabe pozik, Beraz, hor, pixkat, koiska falta horrez, da? Bai, hori da, berre udarako beste, hori, daukoten akatxe edo tekniko batzuk hobetzen ditugun eta ber salto hori emuteko gai garen. Elizegik erakutsiko dizu. Bai, gauzkoten artista nahiz. Gareda bat, entendamentuton ze bat ordu usatzen dezute? Ze bat ordu? Ze bat ordu?
Depende temporadan momentua, ez? Adibidez, hasieran bai entrenetan dugu ordu gehiago, ba igual egunian 2 eta erdi, 3 ordu, eta gero poliki-poliki txapelketak hurbiltzen doia zen einean, ba entrenamentuak ja kalidadezkoak bihurtzen dira, orduan denpora gutxikin nahikoa izeten da. Eta, bueno, azkenean gorputzak beha aguanta egin bida, orduan neurri sartu bida apur bat. Zu entrenamentuetan igual listoia pasatzen duzu, gero joten zara lehiaketara, ez duzu pasatzen frustrazio hori nola eramaten da? Zemat galdera egiten ari naizen. Asko gustatzen zait bertigan hau, benetan asko gustatzen zait. Eta da kuriosidadea. Ba, pazientzia apur batekin, ze baita gisa adibidez, ba igual, entrenamentuetan dana oso ondo doia, normalian goma bat jartzen dugu, ez dugu jartzen listoia entrenamentuko. Bestela ipiniken. Ez da berdina ze kolpe bat, zera, barrarekin edo gomatxoarekin ez da berdina. Bai, erosua bai izeten da. Orduan, ba hori, entrenamentuetan igual Sabitz marka oso onak lortzen, 4:50, bastante aldiz zitzen salto, eta igual zoiaz txapelketa batera eta ez jatzurteten. Beno, sekulako jakimina daukazuela ikusten. Nahi duzu irudiak ikusi, begira nola irabazi zuen Maialenek bere domina. Hortxe, dominaren jauzia, eta Maialen guk kalkulatzeko pixkatxo bat, autobus batek 4 metroko altuera izaten omen du, edo zuek pixka gehiago egiten duzu esalto. Adibidez hemen, zerekin konparatuko genuke guk ikusi alizateko? Zakit, telebistan ikusiko dien fokuak, baina... Fokuetaraino? Fokuetaraino bai? Erras, bai, 4 metro. Bai. Fokuetaraino bai, bueno. Alega, begira, zuti jarriko, begira zena falta, Fokuetaraino, Zu suerte dakazu noiz baita itxen, uste ma dituzu giltzak, hartu txak eta balkoiera. Toma, pertigakin. Nei beti, pertiga moduko kirolekin beti gertatu izan zait, nola diren hasierak, ze... Gero, 4 metro eta piko salto egitea iristen zaren arte, nola da garapen hori, ez? Esate baterako, gu orain pixkatxo bat entrenatuta zenbat egingo genuke? Ez dakit. Takoiekin zapatiak. Nik eskolan fosburi egiten nuen. 2 metro edo igual. 2 metro edo igual, bai. Bai, 2 metro bai? Bai, enbeste. Bai, konfianza daukot zuen gan. Gu gaztetan mendiko makillak intabiltzen ginen, Maialen goizuetan, kriston golpek hartzen genitu. Baina horrela hartu eta makillak klak hautsi egiten zaman. Horregatik, kuriosidade hori. Horain neurri ezari garela, zuk gehien zema saltatu duzu, Maialen? 4:50. 4:50, ez da? Baina kontua da, batzorde olimpikoak orain muga bat jarri du, ez da? 4:73. Okerrez pagaude? Bueno, alde bat edo daukotzu minima zuzenak, diela oso altuak adibidez Europako txapelketara juteko zien 4:70, eta gero rankinetik sailkatzeko aukera daukotzu. Orduan rankin horretan sartuta baldin bazaz, eta Espainiako Federazioko marka minimo hori lortzen bozu, aurten jarri ditzuela lehengo aldiz. Europako txapelketarako zan 4:50, eta munduko txapelketarako pista aire librian izango da 4:57. Ara, aldea badago, bestera. Bai. Eta nola ikusten duzu zure burua, hau da, nun dago zure langa? Ba, ez dakit nun dagoen egisa esan, baina adibidez, oingo neguko txapelketak oso onak izen die, nire ustez oso ondo ikusinaz nire burua aurrekurtian baino beto, eta bai geratuna zentzazio gazigozo horrekin, ze bai ikusten dut nire burua marka horreik lortzeko, ez? Bai. Aizu, Maialen, Espainiako errekorra Naro Agirrek dauka, denok izan dugu. Zu pixka motibatzeko, jarriko dizu Naro Agirren bideoa, begira, laukarra. Entrenatu dan guztia atera Eta gainera, errepikapenean ere berriz saltatzen du. Berriz egiten du. Bi aldiz egiten du. Zuretzat referente izan da?
Bai, azkenian pertsona importante bat izen da, bueno, Gipuzkoako kirolian, Euskadiko kirolian, eta bai Espainia mailan, ez? Orduan referente bat izan da niretako, eta bueno, hori. Aizu Maialen, eta zure birtute honena zein uste duzu dela? Fisikoa, teknika, burua, odeno batera pixkan astuta, o nola? Nik uste dut teknikoki ondo garatu dutela nire teknika, eta azkenean gai izena zela asimiletan entrenatzaile desberdinak erakutsi duztien ezagutza hori, eta bueno, nire puntu fuertea uste dut hori dela. Eta gaur egun Bartzelonan entrenatzen duzu, bertan bizitzara eta bertan entrenatzen duzu. Nolakoa da zure bizitza, zure eguneroko bizitza? Nau Bartzelonako errendimentu altuko zentruan, eta, bueno, hori azkenien da burbuja bat moduan, mundu dana eta kirolez berdinetako jentia dauan hortara, entrenetako eta maila onena lortzeko. Orduan da, daukotzu dana oso gertu, oso prest, oso errez, zuk entrenetako eta ez eukitzeko burua beste gauza batetan, ez? Oso zuzenduta. Eta zein da zure jomuga, zure helburua, kirol honetan? Nora iritsi nahiko zenuke? Gustauko jaten olimpiar jokoetan, bueno, kirolari askoren ametsa uste dut dala diela olimpiar jokoak, eta batez be, txapelketa eta mitin importantietara sailkatzea bertan bizitzeko eta disfrutatzeko zedan atletismoa maila honian eta kirolari oso honekin lehiatzea eta bizitzea esperientzia hori. Zeure buruarekin exigente altzea zu, perfekzionista altzea? Seguro baiet. Pentsatzen dut baiez, baina... Bai, larrei batzutan. Hori esan behar, igual gehiagire. Hori ez da hona izaten, Maialen? Baina nik uste zure mailako kirolari gehienei edo askori gertatzen zaizue hori. Azkenean, beti zaudete maila bat eman behar horretan eta, karo. Bai, begira, Leire, gaur musikarekin zuk eman behar duzu maila orain. Desiatzen gaude, Maialen eta musikarekin lotura zuk egiteko zaila. Igual ez da nire... Nik berez hemen, berak aukeratu ditu, orduan berea izango da baita maila, ze zure aukeraketa bidea, eta zure lehenengo kantuarekin, kantu berri xamarra, Neomak taldekoa, kontu zaharrak aukeratu zu. Entzun dezagun eta gero hitz egingo dugu. Arnaz bakoitzean ikasiak, zuen gezurra egiak, luzatu jarraitzeko Lehiak eta baino lehenago, bai, importante. Horregatik aukeratu duzu kantu hau? Aukeratu dut kantu hau, pentseta jatelako daukola indarra ondixea kantu honek, eta bueno, bestalde batetik bai, arbaso edo guratzekoen homenaje bat moduan izango bazan, ez? Eta asko guzteta jat. Bai, badu. Zure bigarren kantura pasako da orduan? Bale. Kantu hau lasaiagoa da aldiz. Kantari euskaldun aukeratu zu baita ere, Idoia Azurmendi. Goxoa, lasaia, zer estilotako musika entzuta gustatzen zaizu zuri? Ni punta batetik bestera aldotut entzun, danetik, bai, segun momentua, danetik entzutia guzteta jat. Bueno, bere kantu viejo refranero aukeratu duzu, zergatik, zer ematen dizu kantu honek zuri? Ez dakit, gainera dauko, zelan da, bertsio bat Euskadiko orkestakin, eta oso emozionantia bentzeta jata besti hau, uliak puntan jartzen dagoena besti bat. Eta hori, bizitza apur bat zelan ospatu, ospatzera gonbidatzen dagoena besti bat, ez? Eta eskertzeko moduko, eskertuta goteko gonbidapen hori. Bueno, Idoia, esker mila zuri eta zure viejo refranero hori. Cantemos esto juntos, amemos que la vida es de verdad. Y cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando se alegran los corazones, cantar a la vida y cantar.
Oso gustona. Oso polita bai, oso altu ari zara maia jartzen, oraingoan ez dakit 440 edo gorago, izango te den. Eta azkenekoarekin goaz, honek ere erritmoa badu, Kalusaren Baiamo kantu aukeratu duzu. Nola deskubritu zenuen kantu hau? Bueno, hori topau entzun eta holan agertze jatzuna bestitako bat da. Eta, bueno, bai da, txapelketa baino lehen hau jartzen duten abesti bat, ritmo horretan sartzeko, bai. Eta disfrute horretan sartzeko. Bueno, gaurkoan ez duzu txapelketara joan beharrik, entzun ostean, baino, goza dezagun. Egon dator. Kalus eta Baiamo. Oso da, san batek no. Bai, esango genuke. Karo, neri honekin korri egitea gustako litzaidak, ez hasiko nintzak hor... Nire bai. Polita, alde batetik bestera. Parrandera altzera Maialen, ikuste baiet. Bai, aldanian bai. Gustatuko litzaidak ere ikustea, errendimendu altuko, Bartzelonako eskola edo, leku horretan nola pasatzen duten. Musika pixka zuzenean entzungo dugu leire, Gustatzen zaizu zuzeneko musika? Bai. Bueno, gaurkoan, segurako talde bat atorkigu, Izpide izenekoak eta Banoa. Osongi. Arratsaldeon. Bueno, Iker, zurekin egongo naiz, jardungo naiz, bale? Badakit, gaur 3 etorri zarete, baino 4 zarete, ezta? Bai, satxa... 2020an hasitako taldea, pandemia garaiona izan altzen hori, konposak eta lanerako eta guztirako. Bueno, egia esan, inspiratzeko garai aproposa, etxen ordu asko, sartuta pentsamendu asko, buklea, eta, bueno, proiektu bat sortzeko nik uste une aproposa, ez? Badakit, esan duan moduan, 4 zaretela, gaur bajista faltan dugu. Bai. Ze estilo mota egiten duzu zuen, abesti propioak egiten dituzuelako, ez da? Bai, egiten dugu pop rocka, gutxi gora bera, die abesti gehien bat letra sakontasun batetik abiautako letrak die, biluztekin zerikusie daukienak, eta, bueno, gero zuzeneko indartsu bat ematen sehatzen geha. Ona, zuzenekoa oso garrantzitsua da, Bai. Bueno, badaki single desente dauzkazula, eta orain martxoan atera behar duzute, zuen lehen diska. Bai. Ze noiz ja martxoan gaudeta, eta non eskura dezakegu? Bueno, oingo publiko, eta martxoak 16 atako dugu, zaurgarri diska. Urduri? Bueno, pixkat bai, ez. Proiektu pertsonal garrantzitsu da, eta borroka asko egiten nahi aurra juteko, Bueno, zuen kantuak dion moduan, listua irentxi eta gozatu, Izpide. Irentzi beharko du. Ezin alatu ordea, imperfektu izatea,
irentsi beharko du. Eskerrik asko irukote, Zorionak, ze kantu polita, Leire Martínez, eskerrik asko, Mila esker Leire, zuei, beti bezala. Ze polita kajatzen ere, Eta orain sorpresa bat atorkigu kaja barrutik. Horrela esan da gutxi gora bera, bai, ze badakigu zuri indarra jende askok ematen dizula, lagunen musikak ere bai, eta familiak ere bai, Unai Aspe eta Peru Aspe, arratsaldeon. Ai, ama. Ai, ama. Kaixo, bikote. Bueno, Marianen, zuk aurkeztuko izkiguzu, nor dira Unai eta Peru? Da, nire anaia eta nire joa. Die. Kaixo. Aizu, Unai. Seizu, hola, tia Maialen, seizu, hola. Hola, tia Maialen. Arratsaldeon. Zemo duzaz, seizu. Hau, batzaldeon. Bueno, aizu, zaigu zuen Maialen, Barcelonan bizi da, zenbat aldiro ikusten duzue, Unai? Ba, nahi baino gutxi hau. Hilabete territik behin hola etortzen da. Eta, bueno, desietan hauten gare danok etortzeko. Baina gure baina gutxitxu hau. Peru, zuk zer nahi duzu? Etortzen da nian. Peru, zuk zer nahi duzu? Tia Maialenek bisitak egitea, zuri? Peru, tia Maialen zenbat etorten da. Gutxi, ez da? Lotzatuta. Ai, gaixo. Beiratu ara, zeiozu tia Maialeni. Abertzen moduz dago. Itxoiten ari da musika entzuten da. Bai, nik uste bai. Aizu, Maialen, Peru pentsatzen duen bitartean, esan digute oso harreman berezia ukazula zu Perurekin, ez da? Bai. Asko maite dut eta... Bari, jaio zanetik beti harreman oso estu euki dugu eta bueno, oso pozik. Ikusi zaitu, salto egiten da zure... Bai, etorri da xapelketa batera edo batzutara ikusten eta ilusio berezia itzen duz eta bera ni ikusten etortziak. Unai, Maialen eta zure artean 7 urteko diferentzia dago, zuzara zaharrena, txikitan asko haserretzen omen zineten. Hori horrela da? Ja, igual astuta, baina seguro baiet. Hemen oin gauzen lekuan, Peru eta Bixoko oin gauzen lekuan, hemen burruka asko indagu. Askotan falostien, da... Denpora librea segur nien, ba, bueno, hemen txe bat abestiakin burrukan. Baina, bueno, beti konpondu gara ondo eta elkarri laguntzeko prest, oseak, ez da barazori. Eta Peruk askotan galdetzen aldu izebagatik, Unai? Oso ondo, Peru, kendu zapatak. Baiet. Noski baiet. Bai, berak askotan botaten dau faltan, gero etortzen danean batez be, ez da soltetan, berakin gure dago egon egotala gordu, eta bai, eskolara bilak bateko, etxien gautzake preparetako. Claro, hori da. Unai... Bera desietan egoten da, berakin egoteko. Unai, arlo guztietan oso disiplinatu omen da, Maialen, zu nola ikusten duzu kirolean? Bai, berak netako dakon gauza honena disiplina hundixa dakola da. Osea, azkenien egunero entrenazia o igual beste jente bat onduen dauenean o lo que sea igual erreza da. Baina bera bakarrik gauza asko indau, ordu asko sartu dago eta nik uste dute horrek mundutzala berai aurrera pausua ero margena mejoratzeko. Eta disiplina hundixa dago bera. Eta Maialen, Unaik gomendioren bat edo eman omen dizu konstantea izateko. Balio izan dizu, zure kiroli bilbiderako? Klaro, bai, azkenian bera bai tiroplatuan ibiltzen da eta berak badakizean hori ez, entrenetia edo konstantzia hori eukitzia, lasaitasuna eukitzia, pazientzia, orduan elkarren artean laguntzen gare. Peru, esan nahi diozu zerbait tia Maialeni edo muxu bat bidali nahi diozu? Muxu bat. Zeizu bat tia Maialeni zerbait? Bota izu pa.
Pa hundia. Bota diozu. Peru, nahi zu txupatxuz bat? Unai eta Peru eskerrik asko honetan plazer handi bat izan da zuegin hitz egitea. Iritsi gira zuen musuak. Haupa Peru, haupa Unai, eskerrik asko. Eta Aitor Manterola eta Mikel Elizegi, Happy Band. Azkenean, bez? Azkenean. Gure atala. Haizu Maialen, zu askotan lesionatu altzea? Ba, sarritan bai. Baina zuek zure fisiok eta horrelako izango dituzu. Bai, gero rehabilitazioa eta hori dana. Baina... Ez dakit Maialen egiakin godun beste metodo batzuk ere badirela. Adibidez zer? Sendabelarrak. Sendabelarrak. Sekula probatu aldituzu? Ba, batero batzu bai, baina, karo, askotan ez dakigu zelan erabili. Hori da, hortaz hitzein dugu, bai, Aitor, nola erabili gure sendabelarra horiek, naturak ematen dizkigun sendabelarra horiek. Sara Letamendiarekin egon gara, Luisek parra egiten du, eta begira gure bideoa, bai, Luis, gu ere pizkan hasten geha, venga, sartu. Aitor, zerta zabiltza? Aurrekoan telebizan ikusi nun erreportaje bat senda belarri buruz. Eta oso interesgarria iruditu zitzaidan. Eta zen nahizu pomada bat o zerbait horrela egin? Bai, ez egin honez funtzionatuko dut, Mikel. Begira, Aitor, behin ezagutu nun, merkatu batean emakume bat, sendabelarrei asko daki, tailerrak eta dena egiten ditu, eta agian berari galdetuko digu. Arrek esango digu, guazen Aitor, bai, arrek asko kontrolatzen dut asko daki sendabelarrei buruz. Here you go, way too fast. Don't slow down, you're gonna crash. You should watch your step. Don't look out, gonna break your neck. So shut your mouth, 'cause I'm not listening anyhow. I had enough of you. Arantxe dago, zeluku polita. Arratsaldeon, Sara. Kaixo, Mikel. Zer modu zaude? Nola, Sara. Kaixo. Nola hasi zinen senda belarren munduan? Oin dela 30 urte edo ikastaro batzuk egin ditun eta hor ja gogoa piztu zitzaidan gauzak egiteko, baina umetatik ezagutzen dituen landarak. Aizu, Sara, eta zuk ze produktuak ekoizten dituzu sendabelarrekin eta? Bueno, azalako adibidez daukat kalendula edo hien, intxusa eta ezurretako ere, bai. Claro, zuk hori dena ikasi duzu orain, ez da? Eta harritu naiz honekin ere, eguzki babesle krema. Nola egiten duzu? Nola egiten da? Olio desberdinak erabiltzen ditut, sesamo, azena joana, eta almendra. Gero beste aldetik ura, malbarekin eukitzen dut, beratzen da hori, eta berezik edauka osido de zink. Babesteko produktoi naturalena da. Horun hemen mendira joaten bazea, importantea da, Sara, ezagutzea belarrak ongi, ez da? Bai, landare tosikoa daude, hilgarriak ere, bai. Badaude hilgarriak, bai, asko. Zu produktuak azoka batean zaten dituz, ez da? Bai. Eta jendea ze arazokin etortzen da. Hemen Euskal Herrian artikulazioko arazoa asko. Zirkulazio arazore asko dago, azaleko ere bai. Askotan erabiltzen ditugu produktu batzuk komenietzaigunak. Izango da jendea, Sara ere, ez dutenak honetan sinisten edo? Hemen kaso bat eukinun, arpegia zeukan etxon krom, egia esan da. Eta esan egon ukendu bat emango izut. Eta urruna esan zian, bueno, ez nuen sinisten, bate fedeigabe manuen, baina urrun honen konturatu nintzen, asko sobeto naukala. Aizu, gauza pila bat dituzu hemen, posible alde guk zurekin zerbait egitea. Venga, altxako gara. Beira, zetxoko preparatu dutan. Aize, polita, Aitor, jarri menero ondoan. Ukendu bat ingo deu. Venga, zer nahi izango da ukendu hau? Bueno, kalamua nahi ingo deu. Oso ongi, bale. Minak entzen du. Dudik ez? Dudik ez? Jendi oso gustora dago. Oso ongi. Eta hori hau nola prestatu ez? Bueno, ja landareak enduta daukat, baina einuen kalamuan behar txikituta pote batean, olio gehiago jartzen diot. Begira. Eta eukitzen dut lehioan hilebete bat. Oain, inberduguna da, bakarrik epeldu argizaila urtu arte. Bale, eta guan imar duzun ukendu hau zertarako da ona. Bai, artikulazioko minak, muskularrak, buruko minak. Begira, buruko minantzako ere bai. Bai, ematen duzu aman. Hemen horrela man, txak, xoa, masajito bezala man, honekin. Usain du haure. Erre usaia. Argizeria usaia. Guz egiten du normalean ibuprofeno paracetamol. Egia da, buruko minakin begira. Hau asko zede naturalagoa da. Dudik ez?
nahiko berotasun dauka argizaria desegiteko. Bai. Bueno, oain, Bai. potetxotan sartuko deu. Oso ongi. Hor osteko. Sara, placer bat izan da. Aitortxo, goazen txapeldun. Eskerrik asko. Arki, Aitor, arki. Gaur ere zerbait ikasi dugu, mendian ta zea ongi. Orain badakit, hemendik aurrera gaixorik edo jartzen manaiz, senda belarrekin posible dela, pixka bat hobeki egotea. Bai, Mikel, baina kontuz ibili behar da, belar batzuk oso arriskutsuak dira. Baino baita ere oso garrantzitsua da natura. Natura zaindu behar da. Gero senda belar horiek eta jasotzeko, eta hala da, oso ongi. Oso nahi dira senda belarrak, dira. Erabiltzen jakin behar. Hori da. Nire niko zaba bat banun, eta senda belarrak erabiltzen zituen, beti eskuak eta lehene komentatu izuet, pilotari guztiak eta retegi, galarza, maiz eta goizueta joten ziren, eta berak berbena belarrekin egiten zuten enplastoak. Enplastoak, eskuarentzat. Eskuarentzat, Maiale, erki gaina. Enplasto zer da? Enplastoak dira, nola esango genuke, galdera oso nahingo dira. Eskerrak, egin igual diazu. publizitaten ondoren izango dira. Bai, nik ere publizitate. Sendatzeko erabiltzen diren... Bai, tela batekin edo sortzen zituen tartean belarrak eta eskuan jartzen zituen ez dakizen baden. Bortilla moduko batzuk egiten ziren, eta bero jartzen ziren. Tirita guztia. Oso ongi. Mila eskerrik asko, bai. Oso ondo, Oso ongi. Maialen, mendik aurrera zita garrantzitsua aurrengo zita noiz duzu? Bueno, oinaziko gare uda pixkat prestatzen ia mendik bueltan, eta ez dakite ekaina inguruan, ekaina bukaeran dau txapelketa importante bat, Europako Kopa, eta, bueno, hortara juteko be zailkatuen bida, osake ikusiko zelan doian dana, eta gero Espainiako txapelketa ustaia bukaeran uste dut izango dela, eta munduko txapelketara juteko aukera daukogu. Horrek esan nahi du gogor entrenatu beharko duzula udara bitartean, ez da? Bai. Forgabari. Baina enteratzera gustoko duzu, ez da Maialen? Bai, asko gustuta jat, bai. Berbenarik ez, berbena enplasto bai, baina berbena... Beste berbenarik besterik ez. Bueno, osea, ekain eta ustaiaren bueltan oainik gelditzen dira berbenak beste lekutan, eta jungo zea. Horiek ere egin behar dira, beharrezkoak dira. Bai. Tarteka, baino... Tarteka. Min esker bizitagatik. Zuei. Sorte laserra opa dizugu. Eta jarraituko zaitugu, guk beitik jarraituko zaitugu, guk gora ez gara igok. Horrela ongo gara, behiak ternari bezala ongo gara zure santuari begira. Urrun urten berriz bueltatuko zara. 4:60 edo egiten duenean. Beste 5 urten egongo gara eta. Mila esker benetan. Zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko, Biba zuek eta Maialen, osteguna da. Ariz Gamboa Hartzaiak platora bisita egiten digun eguna gure ikullura. Ariz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bigote arratsaldeon ikusentzulek guzti-guztioi gure eguna. Osteguna. Gure eguna. Egia da. Beti nator gainera zerbait interesgarria kontatzea. Bueno, gaur ez diguzu ez ekarri. Bueno, ekarri dizuet hemen barruan dago. Hemen barruan dakar. Hori, importanteena hori da. Importanteena ez da ikusten, baina orain ikusiko dugu, ez da? Orain entzun, ikusi eta ikasi egingo dugu. Gaur gainera gai komplexu bat. Dakar. Bai, ez da erresa. Tituloa ez da erresa. Ea, bota. Berme sistema parte hartzailea. Ulertu dezakezu zertatik edo nundik dijoan? Berme baldimada izango da gure produktuek bermea izan dezaten edo sistemaren bat, edo... Zagit? Bueno, gerturatzen zara. Maialen hor dago bertsoa botatzeko Ni parte hartzailean. Parte hartzea. Bai. Bueno, parte hartzearekin. Guri gazta asko gustatzen zaigu. Ez Maialen? Bermea... Gure bermea baduzu. Adibidez, berme sistema bat izango litzateke, Idia Zabal jatorri izendapena, alegia gazta horrek bermatzen duela, zigilu horren bitartez, adibidez, Euskal Herrian ardilatxarekin, edo karrantzanarekin egindako gazta bat dela, edo adibidez, erronkari kenduta Hego Euskal Herriko edozein mendialdean egin daiteken gazta dela, edo esne gordinarekin egin behar dela, edo zapore eta tekstura batzuk eduki behar dituela. Azkenean, berme sistema batek ziurtatzen duena da irizpide guzti horiek betetzen direla. Eta badaukagu adibidez, ekologikoaren berme sistema, ez? Biologikoa edo ekologikoa dela ziurtatzen duen produktu batek badauka bere ziurtagiria, bere etiketa eta atzean berme sistema bat dauka. Oso ohikoak dira berme sistema
sistema hauetan, instituzioak atzean egotea. Ez? Adibidez, Europako instituzioak nolabait ere babesten ditu jatorri izendapenak, edo izen deiturak, ez? Eta beraien berme sistema da, zertifikatzaile baten bidez ematen den berme sistema. Zertifikatzaile horrek bermatzen du, zuk betetzen dituzula, jatorri izendapen horrek markatzen dituen irizpideak. Eta irizpide horiek markatzen parte hartzen dute sektoreko ordezkariek ere. Alegia, parte hartzen dute, bai ordezkatua dagoen sektoreko kideek, baita instituzioek, eta gero, entitateren batek ziurtatzen du hor erabakitakoa bete dela. Eta hori, zigilu baten bidez islatzen da. Berme sistemak asko daude, mai gainean asko jar daitezke, baina gaur ekartzen dizuedana da berme sistema parte hartzaile bat. Zeinean, ekoizleek eta kontsumitzaileek bat egiten dute berme sistema horretan. Hori galdetu behar nizun, eta kontsumitzaileek ezin dute kate hortan parte hartu? Kasu honetan adibidez, hemen ikusi genuen EH kolektiboak nola martxan jarri zuen berme sistema parte hartzaile bat. Bioindustriatik diferentziatzeko, desberdintzeko, beraiek prozesu bat jarri zuten martxan. Bisita gidatuen bidez, bezeroak ezagutu dezake ustiategia, bere funtzionamoldea, eta gainera horri baten bidez eta galdeketa baten bidez ziurtatu dezake ekoizle horrek betetzen dituela, bete behar dituen irizpideak. Harremana zuzena da, batetik ekoizleak autoexigentzia bat betetzen du, berak badakize irizpide bete behar dituen, eta irizpide hoien parte bera ere bada, eta gainera bezeroak ikusten du modu garden batean, ekoizle horrek betetzen dituela irizpide horiek. EH kolektiboan ikusi genuen adibidez Jauregiako esnekiak nola parte hartzen zuen sistema horretan. Eta bertan egon ginen hori zuzenean ikusten. Kontua da, berme sistema parte hartzaileak edatzen ari direla. Gero eta ohikoagoak izaten ari direla gure inguruan. Eta beste elkarte bat edo beste ekimen bat sistema parte hartzaile honen bidez berme batzuk ezarri nahi dituen. Eta orain galdetuko dugu, zein da? Eta guk asmatu dimarko dugu. Ze elkartea da hori? Eta guk esango dugu, zein berri? Bueno, gurera askotan etorri dira, ezagutu ditugu, beraien berri askotan ekarri dizuet, eta Herrigora ekimenaz ari gara. Herrigora ekimenak, orain arte, auzolanaren bidez, kanpaina batzuk jarri ditu martxan, Ager deitzen diogun Euskal Herriko eremua, erdialde eta hegoaldea ordezkatzen duen eremu horretan, euskara eta nekazaritza edo elikadura sortzearen arteko harremana sustatzeko ez. Kanpaina honetan aspaldian ari dira lanean, eta bertan ekoizleak, bezeroak eta gizarteak berak parte hartzen du. Auzolan handi bat egiten da, kanpainak egiten dira, eta diru hori ere bideratzen da, eskualde horietan euskerak behar dituen erramintak lortzeko. Horretara bideratzen da, ez? Ze ekimen polita den eta zenbat aldiz azaldu dugun hori. Kontua da, lan horren ondorioz irizpide batzuk zehaztu direla ekoizleek betetzen dituztenak, edo zeinek ez du parte hartzen ekimen honetan. Bat, euskerarekiko konpromisoa. Badaukate ibilbide bat, beraien enpresak euskera eta euskalduntze plan baten barruan aurrera egin dezaten. Beste bat, auzolanaren parte hartzea, ekoizle guztiek parte hartzen dute, bertan egiten den auzolanean eta auzolan ezberdinetan ardura dute parte hartzeko. Eta gainera, lekukotasuna, bertakotasuna, produktu horiek sortuak izan behar dira, hain zuzen ere, eremu horretan. Ager horretan. Ager horretan, eta zabaltzen da, Euskal Herrira geixiago. Baina badakigu ager horretan adibidez kontserberek daukaten garrantzia, hau da, transformatzailek daukaten garrantzia, orduan hor, harreman interesgarri bat ematen da. Ekoizlearen eta kontserbera hoien arteko harremana adibide gisa, Orduan, eskatzen zaiena baita ere bada, langileen arteko harremana ona izatea. Alegia, denak irabazten ateratzea. Eta ez izatea menpeko eta menperatzailearen arteko harreman batean oinarritutako harreman bat. Irizpide horiek zehaztuta daude, orduan, Herrigorak orain proposatzen diguna da, zigilu baten bidez, jakin dezakegula, produktu horiek parte hartzen dutela irizpide hauen barruan. Horrek esan nahi du, produktu horiek erosten baituzu, euskararekiko konpromisoa badagoela, auzolanarekiko ere bai, eta beste hainbeste, ezta? Noski, ze gertatzen da, orain arte Herrigoraren kanpainan, produktu horiek ezagutzen genituen,
kutxa horretan iristen zitzaizkigulako, baina gero horiek identifikatzea oso zaila egiten zitzaigun. Dendaragoa zenean erostera, zeintzuk dira produktu horiek. Orain identifikatzaile bat jarri diete. Errigora identifikatzailea. Beraz, Euskal Herriko edozein txokotan topa dezakegu irizpide horien arabera bermeak betetzen dituzten produktuak. Eta hori da, orain horra agertu da. Garrantzitsua jakitea zein den logoa, ez da? Logoa edo zigilua zein den, ez da? Hori da, zigilu horren aurkezpena orain egin dute, orain txebertan. Eta prentsaurreko horretan agertu duten aia bada, errealitate bat. Alegia, ez da, zigilu agertu, identifikatzailea ez da agertu, hain zuzen ere, irizpide horiek zehaztuta eta betegarriak direla ziurtatu duten arte. Eta horri atxikita, ekoizleak egon diren arte. Beraz, eman den pausua oso importantea da. Eta oso importantea da pauso hori nola eman. Hori da, hor daukazue. G eta osto horiek, nola dagoen? Beraz, hau ikusten baldin badugu, labur bilduta zer ziurtatzen digu honek? Ziurtatzen digu, ekoizle horrek euskerarekiko plan batean parte hartzen duela. Bertako produktuak erabiltzen dituela, eta gainera, auzolan batean parte hartzen duela, euskera sustatzeko, hain zuzen ere, zaurgarrien den espazio eta guneetan, lurraldeetan. Hori ziurtatzen du. Beraz guk, gure kontsumo jarrerarekin, lagundu dezakegu hori aurrera ateratzia. Orain badugu, zigilu bat. Baina zigilu horrek atzean daukana gainera da berme bat. Eta berme horren atzean ez dagoela enpresa bat, entitate bat edo instituzio bat. Baizik eta gizarteak berak eta ekoizleak beraiek elkarrekin egindako bide bat dela. Ziurtatzen dutela eta konfiantza ematen digutela, autokontroleko bitarteko batzuk jarri dituztela, ekoizpleendako, eta talde bat egongo dela jarraipena egiten diona benetan irizpide horiek betetzen direla. Eta molde hori da oso interesgarria eta azpimarratzekoa EH kolektiboak bezala, rigorak planteatzen digulako, instituzionalak ez diren, baino herritik sortzen diren eta herriarentzako interesgarriak diren horrelako elementuak ere landu daitezkela. Oso interesgarria eta beharrezko haritz, ze askotan gertatzen da, ez da, produktu bat erosten dugunean, zigilu desente izaten dituela produktu bakarrak, dozen erdi bat ere, kaso askotan, ez da, eta pixka nahastu ere egiten gara askotan, ez da? Nahasmendua bi aldetatik dator. Batetik zigilu asko daude eta horiek identifikatzen zail egiten zaigu, eta bestea da sinesgarritasuna. Eta uste dut, sinesgarritasunaren atzean badagoela, askotan gertatu dena iruzurraren ondorioz, eraman dutena da zigilu horien balioa ustutzera. Hain zuzen ere, parte hartzailea den sistema honek sinesgarritasuna eman nahi du. Egin nahi duena da, irabazi asmori gabeko intentzioarekin, denon onurarako den helburu bat markatzen dela. Sinesgarritasuna eman, eta hemendik aurrera bestegako horri ere aurre egin beharko diogu. Zigilu salsa guzti horietan ere ezagutu dezagun zein den zigilu hau. Batzuk oso barneratuta ditugu, Idiazabal, ekologiko edo biologiko produktuak, erronkari, baino kasu hontan, hemendik aurrera hor daukagu, errigora zigilua. Begira? Hor adibidez, orain Idiazabal eta Artzaigazta ere ginen ikusten, ez da? Ez direla gauza bera, horiek ere, ez da? Ez dira gauza bera. Lotura badute, hori da, izendapen, jatorri izendapena da bata, eta bestea da elkarte bat hartzaiez osatua, elkarte horretan irizpide batzuk zehaztuta daude, eta irizpide horiek betetzen direla zehazten duen zigilua. Beraz, kontsumo arduratsu bat egin nahi badugu, kritikoak izan behar gara, aukera hori egiterakoan. Eta aukera hori egiterakoan, zigiluei begiratzea oso importantea da. Aritz Gambo, eskerrik asko, gaur ere gurekin izatearren. Bai, oso polita benetan interesgarria, eskerrik asko Aritz, bihar ere gurekin izango zara noski, eta zuek ere gurekin izango zarete lehenbiziko orduan bihar, bizipoza elkartearekin berriz ere bat egingo dugu, eta kasu honetan pausoka egitasmoa, pausoka elkartea ezagutuko dugu. Eta Castillo Suárez izango da gure bigarren orduko, gonbidatua hori guztia bihar orain eguraldia, bibagu! Eta biba zuek!